Arenako argi guztiak berarengan zeuden argi distiratsu eta itsugarri bat. Bere bihotza danbor solo baten moduan taupaka ari zitzaion. Jantzi zuri handi eta iletsuaren azpian Arthur Pumblek izerdia bizkarrean bera ziola sentitzen zuen. Hau zen, National Dance-Off lehiaketaren azken unea. Irabaztear zegoen, famatua egingo zen, eta dena galtzeko zorian zegoen. Dena normala zirudien une honetara arte, baina hemen zegoen bere benetako nortasuna munduari erakusteko zorian. Yeti jantzi batean zegoen gizon bat sekretu handi batekin. Nor zen Arthur Pumble, bere lankideentzat munduko gizonik aspergarriena zen. Kontulari bat, kamiseta beiksak, zapatila normalak, zenbakiekiko gustua. Bere bizitza kalkulu horri bat zen ordenatua eta txukuna. Bizitza lasai bat nahi zuen, bizitza simple bat, arazorik gabe. Baina Arthurrek zerbait gehiago behar zuen. Dirua behar zuen, asko, bere amona Pumble maiteak, imagina ziteken Andres Argoso eta Xaloenak, arreta mediko garestia behar zuen. Fakturak pilatzen ziren handiak eta beldurgarriak. Arthur, bere kontulari soldata apalarekin, harrapatuta zegoen. Mirari bat behar zuen. Duan aurkitu zuen, edo hobeto esanda arka aurkitu zuen bera. Gau batean, estresatuta eta bakarrik, duela urte batzuk bere amonak txantxa baterako egindako jantzi iletsu zoro bat jantzi zuen. Disko musika jarri zuen eta dantza egin besterik ez zuen egin. Hasieran trakets, gero poz basati eta ustekabe batekin. Grabatu zuen, olin eigo zuen eta ohera joan zen horri buruz pentsatu gabe. Hurrengo goizean, bere bideoa lehertu zen. Disko Yetik jaio zen. Jendeari Yeti zoro, pozik eta dantzari hura asko gustatu zitzaion. Publizitate eta agerpen eskaintzak iritsi ziren eta bat batean Arthurrek amona Pumbleren zainketarako dirua zuen. Bi bizitzak erabat bere izita zituen. Kontulari egunez, disko Yeti gauez. Inork ere ez, harima bakar batek ere ez ezekien bere sekretu iletsua. Gero, National Dance-Off lehiaketa etorri zen. Sari nagusia diru kopuru handi bat zen amona Pumbleren azken tratamendu kritikoena ordaintzeko adina. Baina bazegoen oztopo bat lehiakide guztiek azken txandan maskara kendu behar zuten. Arthur galduta zegoen, bere burua agerian usteko arriskoa hartu al zezakeen, bere benetako nortasun lotsagarria bere lankide aspergarriei erakutsiz, dena amonarengatik. Behar zuen, sartu zen, bere buruari esanez irabazi zezakeela, dirua hartu, eta besterik gabe desagertu maskara kendu aurretik. Baina bizitzak, beti bezala, trabak jarri zizkion bere sekretu ondo planifikatuari. Bere arazo handiena ez ziren beste dantzariak. Brenda Higgins zen, bere enpresako kontulari bat. Brenda gogorra zen, argia eta sudurra zuen edozein gauza arrarorako. Arthurren bat bateko ausentziak, bere jakabeixetan glitter distira arraroa, batzuetan izotz lehor eta etxipen usain aula nola zuen, nabaritu zituen. Brenda bera zaintzen hasi zen. Ez modu beldurgarri batean, baizik eta modu oso gogaikarri, antolatu eta kalkulu horrietan oinarritutako batean. Arthur saiatu zen kontuz ibiltzen, baina zenbat eta gehiago eskutatzen saiatu, orduan eta susmagarriago bihurtu zen Brenda. Lana goiz utziko zuen, dentistarekin ordua, zuela esanez, baina Brenda lentejuelak erosten ikusi zuen. Bere begin nekatuak, berandu arte lanean egon zela esanez azalduko zituen, baina Brenda behin harrapatu zuen bulegoko material gelan lo hartuta, disko kanta bat abesten. Bere paranoia hasi egin zen. Brenda bere disko Yeti sekretuaren atzetik ote zegoen. Denek zaintzen zutela pentsatzen hasi zen. Esanai ezkutuak ikusten zituen iruzkin xaloetan. Bere nagusiak, nortasun distiratsua, zuen galdetu zionean, Arturia konortea galdu zuen. Aitzakia zoroak asmatzen hasi zen askotan aribola erraldoi batean harrapatuta egotearekin edo galdutako katagorri talde bati laguntzearekin zerikusia zuten alibi konplikatuak sortuz. Gezur bakoitzak errudunago egiten zuen. Arratsalde batean, praktika saio bereziki gogor baten ondoren Arthur etxera abiatu zen presaka. Bazekien Brenda bere atzetik zebilela. Oso kontuz ibili behar zen. Bere autoa ikusi zuen bere etxetik kalean aparkatuta. Bihotza eztarrian sentitu zuen. Benetan egiten ari zen. Benetan agerian utziko zuen. Sastraketan sartu zen, Yeti buru erdi kenduta zuela eta gau hartan irabazitako trofeo bat estutuz. Sastraketatik Brenda bere telefono hitz egiten entzun zuen. Bai, ziur nago, esan zuen, ahots zorrotz eta serioarekin. Frogak pilatzen ari dira. Uste dut operazio oso bat zuzentzen ari dela. Benetan legez kanpoko zerbait. Arthurren odola izoztu egin zen. Legez kanpokoa. Disko dantzari bat izatea baino okerragoa alzen. Egunkariko titularrak irudikatu zituen, kontulari egunez, disko debian gauez. Dantza lehiaketa areagotu egin zen. Arthur, disko Yeti bezala, jendearen gogokoena zen. Bere mugimendu zoroek eta gogo biziek denak konkistatu zituzten. Baina ilearen atzean, txarto zegoen. Brenda disko Yeti nortasuna argitzetik gertu zegoela pentsatu zuen. Bere bulegoan disko bolak utziz, edo, azkonarren ilegalerari, buruzko email anonimoak bidaliz, Yeti baterako desbideratze divertigarri bat zela pentsatu zuen, saiatu zen despistatzen, baina ez zuen ezertarako balio izan. Hori bakarrik egin zuen berak nahasitako, baina erabakiko, begirada batekin begiratzea. Bere erronka handiena beste dantzari batetik etorri zen, Glitter Gopher izenekotik. Arerio honek Arthur saboteatu egiten zuela zirudien une oro. Eszenatokian leku irristakor bat Arthurren dantza aurretik, bere jantzirako botina bat falta, glitter kola misteriotsua agertu zen bere xampuan. Arthur ziur zegoen Glitter Gopherrek bazekiela bera, kontulari aspergarria, zela eta bera botatzen saiatzen ari zela. Nor da Glitter Gopher hau, pentsatu zuen, eta zergatik gorrotatzen naute hainbeste.
Orduan etorri zen lehen ustekabe handia. Artur Brenda bazkari gelan harrapatu zuen betaurrekoek distira egiten zioten. Artur esan zuen ahots apalez. Badakit zer egiten ari zaren. Artur Yetiaren agerpenarako prestatu zen. Uste nuena baino okerragoa da. Azkonar lasterketetan nahastuta zaude. Ezta, Arturrek begiak kliskatu zituen. Azkonar lasterketak, zertaz ari zara, Brenda galdetu zuen, benetan nahastuta. Pentsatu zuen hauko demotaren bat alda. Disko dantzatzeko, Brendak karpeta bat mahai gainean bota zuen. Arturren argazki lausoekin zegoen beteta lokatz zelaien ondoan bere finantza transakzioen pantaila argazkiekin amonaren zainketarako ordainketak besterik ez zirenak eta Azkonar lasterketak eztabaidatzen zituzten foro ezezagunen inprimakiekin. Ez bokatu xalo, Artur, esan zion haserre. Gaueko ordu berantiarrak bat bateko dirua, zure gainean zikinkeria eta hile usain arraroa, liter susmagarria. Dena bat dator, legez kanpoko lurpeko Azkonar lasterketen burua zuzara. Artura osabalik geratu zen. Ez zegoen Disko Yetiren atzetik. Azkonar gangster bat zela pentsatu zuen. Bere, sekretu iluna, benetan barregarria zen, baina bere salaketa arriskutsu larria zen. Saiatu zen azaltzen, lehiaketa hitz egiten Amona Pumleren inguruan, baina hark burua astindu besterik ez zuen egin. Dagoeneko deitu dut polizia, Artur, esan zuen, garaipen ilun bat begietan. Edozein unetan etorriko dira, bere mundua bera etorri zen. Azkonar krimenengatik atxilotuko zuten eta bere amona gaixorik jarraituko zuen. Azen astea, Klima National Dance Off lehiaketaren azken gauean iritsi zen. Artur, Disko Yeti bezala eszenatoki erdian zegoen. Irabazi zuen, jendeak txalotu zuen argiek distira egin zuten. Aurkezleak, Barry izeneko gizon oso beltzaran batek mikrofonoa luzatu zion. Eta orain, esan zuen Barryk bozkarioz, denok espero zenuten unea. Agerraldi handia, nor da, Disko Yeti, tur poliki Yeti buruarengana iritsi zen. Eskuak dardarka zituen, sirenaren hotsa entzuten zuen urrunean. Hau zen, lotxa, atxiloketa, arnas sakon bat hartu zuen. Tirak dena berdinda, pentsatu zuen. Atzak kremaiera ukitu bezain pronto arenako ateak ireki ziren. Brendaekin san zegoen bi polizia ofizialek lagunduta beren intsigniek distira egiten zutelarik. Gelditu ukatu zuen Artur seinalatuz. Hori da bera, Azkonarren erregea, edo hobeto esan da Artur Pumble. Bera da lurpeko Azkonar lasterketak zuzentzen dituena. Jendeak arnasestuka hasi zen, Barry nahastuta zegoen, Azkonarren erregea, eta Disko Yeti. Arturrek beste irtenbiderik ikusi gabe bere jantziaren kremaiera ireki zuen. Yeti burua atera zen bere aurpegi arrunt eta kontularia agerian utziz. Jendeak berriro arnasestuka hasi zen. Ez Azkonarren erregea zelako, baizik eta Disko Yeti. Artur Pumble zelako, Brendaren aurpegia zuri-zuri jarri zen. Ahoa zabalik geratu zitzaion. Artur Pumble, Disko Yeti, baina Azkonarrak. Orduan, jendetzatik ahots batek isiltasuna utzi zuen. Ahots ezagun bat. Brenda, maitea, utzi mutil gaixoari dantza egiten. Ia lortu du, Amona Pumble zen. Erizain batek sartu zuen erabat osasuntsu zegoen begietan distira bihurri batekin. Izaki txikik iletsu eta borrokalari bat zeraman besapean. Polizia ofizialek Amona Pumbleri begiratu zioten gero Azkonarrari eta gero Brendari konortea galtzeko zorian zirudienari. Ofizial bat aurrera pausoa eman zuen. Pumble Andrea, galdetu zuen. Zure bila genbiltzan. Azken 5 urteetan egia esan. Azkonarren erregina. Arturrek bere amonari begiratu zion. Azkonarren erregina. Bere amona goxo eta xaloa. Kliska egin zion. Bada, norbaitek ordaindu behar zituen nire lehenengo mediku fakturak, Artur maitea. Eta lasterketaren zirrara. Zoragarria da. Azkonar borrokalaria seinalatu zuen. Hau, da nire lasterkari azkarrena. Arturren munduak bira egin zuen. Gaixotasuna, mediku fakturak, dena antolatu alzen. Bere amona legez kanpoko Azkonar lasterketen burua. Eta berak Disko Yeti desbideratze bat besterik ezen bere plan zoroaren aurpegia ezertazo hartu gabe. Amona Pumblek irribarra egin zuen. Oso ondo ari zinen zure dantza txikiekin, Artur. Banekien Brendak zuregan jarriko zuela arreta eta horrela nire aztarnatik aldenduko nuela. Zirriboro bikaina izan zinen, maitea. Brendak, lotxatuta, bere arrotasuna salbatu nahi izan zuen. Beraz, bere bulegoko Azkonar hotsak, hilelagin arraroak, zikinkeria, dena ZURL lana izan zen, Pumble Andrea. Amona Pumblek irribarra egin zuen. Maitea, Arturri, zikinkeria eta hileari, buruz dakien guztia irakatsi nion. Baina dantza, hori guztia bera da. Amona Pumble atxilotu zuten, baina irribarre arro batekin joan zen, Azkonarrari agur txiki bat ere eginez. Artur, txada kontulari aspergarria ezena, orain Disko Yeti famatua zen, sentsazio biral bat. Bere amona salbatu zuen, nolabait, bere egia bitxi eta barregarria agerian utziz. Sari dirua bere defentsa legalerako joan zen, bere mediku zainketak baino garestiagoa izan zena. Brendak, erabat humiliatuta, lana utzi zuen. Baina aste batzuk geroago, Arturrek komunitateko dantza klase batean ikusi zuen, modu baldarrean tango bat probatzen. Bazirudien sekretuak deskubritzearen zirrara, naiz eta okerra izan, zerbait esnatu zuela berarengan. Arturren bizitza ezen inoiz berdina izango. Jada ezen Artur Pumble besterik. Disko Yeti zen ezkutuko postasunaren, ustekabeko ospearen eta bizitzaren erabateko absurduaren simboloa. Ikasi zuen pertsonarik lasaienek ere eta amonarik goxoenek ere egia basati eta ustekabenak ezkutatu ditzaketela.
Eta batzuetan sekreturik dibertigarrienak inoiz ikusi zenituenak izaten dira. Eta zuri, uste duzu Arturrek aukera egokia egin zuela. Zer egingo zenuke zure amona Azkonarren erregina izatea gertatuko balitz. Esani ezaguzu beheko iruzkinetan eta ez ahaztu arpidetzea istorio sinestezin gehiagorako.